Eta oso kuriosoa da, ohitutak gaude espainolez bikoiztutak dauden filmak ikusten, baina euskaraz ez. Eta zergaitik uste duzu hori gertatzen dela? Eskolatik pasatu zen tipo bat, eta esaten nuen, ostras, honen ahotsa ezagutzen dut. Ezagutzen dut tipo honen ahotsa. Joan nintzen beraren gana, eta esan nion, tio, nor zarazu, ezagutzen zaitut. Eta, nina, sebe, ez dakiz zer da. Ja, baina, zerena ezagutzen zaitut. Ez, ni bikoizketan egon naiz, eta, ja, baina, zer bikoiztu dozu, da, bai, ni Son Goku nintzen, osea, Son Gokurekin nago, da, bai. Bueno, esan nuen, sebe, etorri ona, elkarrizketa bat egingo dizugu. Bueno, geneukan talde bat elkarrizketak egiteko, ez da, lehenengo eta bigarren DBH-koa, 12-13 urtekoa, eta elkarrizketatu zuten sebe atentzia, krak bat. Eta sebek anekdota bat kontatu gauzkun. Eta zan, gazte gehienek ikusten neben hori, ez da, dragoi bola. Eta momentu batean, por cierto, gidoiak eta, uste dut, gidoiak edo euskara maia, hori, Xabier Amuriza zegoen hori dena zuzentzen. Eta kuriosoa da, esaten zuen, etorri zan irakasle bat, Amurriotik, etortzen ziren grabaketak eta ikusten, eta etorri zan talde bat, Amurriotik, eta irakasleak esan zuen, sebe, nire ikasleak, Amurrion, ika ari dira, zuek ika egiten dozuelako, dragoi bolan. Amurrion. Orduan, ez gaude ditutea? Bueno, gauzak ez dira naturalak per se. Hau da, gauzak ohitu egiten gara. Orduan, 40 urterekin, ja dekoguzen moduan, sartzen badagozkue, bai, ez dugu ikusi 40 urtean, ezer, da orain sartzen badagozkue enbudo batetik, kostatuko zaigu. Baina uste dut, umetatik egin behar den gauza bada, eta Doraemon 40.000 aldiz, bai, ondo. Baina 12-15 urteko hoiei, emon barzaie, bai, euren hizkuntzan kalidadezko, da berriro ez dinote, kalidadezko produktua.